Badakigunez, emozioek nola gauden adierazten digute. Alai, triste, haserre, beldurtuta, naskatuta, harrituta, gure emozioen argitzua pizten da akziorako prestatzeko. Zerbait egitera bultzatzen gaituzte, edo zerbait egiteari gelditzera. Askotan, emozio eta sentimendu hitzak sinonimo bezala erabiltzen dira, baina sentimenduak emozioetatik desberdintzen dira pentsamendua emozioarekin nahasten denean. Hau da, sentimenduek emozioen balorazio kontzientea eranzten dute. Beraz, emozioak automatikoki agertzen dira eta berehalakoak dira. Eta sentimenduak sentitzen dugunari buruz kontzienteki pentsatu eta hausnartzen dugunean agertzen dira. Hau da, zer gertatu den eta horrela zergaitik sentitzen garen ulertu dugunean agertzen dira. Emozioak oso laburrak dira eta sentimenduak denbora luzez iraun dezakete. Egunak, asteak, hileak, urteak. Orduan, sentimenduak emozioen ondorio dira. Hau da, emozioa gehi pentsamendua sentimendua izango litzateke. Adibidez, alai gaudenean, posik, zoriontsu, aske, onartuak, lasai, motibatuak, harro senti gaitezke. Triste gaudenean, bakarrik, aspertuta, gogaituta, desmotibatuta, utzik, desengainatuta, errudun, larri sentitu gaitezke. Haserre gaudenean, frustratuta, jeloskor, amorratuta, atsekabetuta, mendekari, inbidiatzu, gogaituta sentitu gaitezke. Beldurtuta gaudenean, sustatuta, ikaratuta, erruki, ziurtasunik gabe, zalantzati, urduri, kezkatuta sentitu gaitezke. Naskatuta gaudenean, ibuinduta, baztertuta, lotsatuta, errefusatuta sentitu gaitezke. Eta ustekabetuta gaudenean, harrituta, ilusionatuta, interesatuta, energiaz beteak, txundituta, jakin-minez sentitu gaitezke. Hala ere, emozioak eta sentimenduak banatzea oso zaila da. Izan ere, sentimendu bat dagoenean emozio desberdinak daude eta alderantziz. Emozioek oraina bizitzera laguntzen digute, hemen eta orain. Emozioa denboran zehar mantentzen denean edo modu intentso batean agertzen denean, karga emozionalean bihurtzen da. Adibide batekin errazago ikusten da. Imaginatu, goizean altxatu egiten zarela eta zure gurasoek zuk egindako bihurrikeria batengatik zoriondu egiten zaituztela. Zein emozio agertuko da? Harridura edo ustekabea, ezta? Baina honek ez du amaitu. Gozaltzeko bakailaoa pilpileran daukazu. Azkeneko azterketan 11 bat atera duzu. Zure lagunek festa bat antolatu dizute eta ez da zure urteguna. Aduriz ikastolara joan da zu ikustera. Etxera heldu eta zure gurasoek portabenturara joango zaretela esaten dizute. Eta kotxera sartu eta errepidan zaudela adar bakar bat ikusten duzu. Zelan erantzungo zenuke? Ziurrenik karga emozional batekin, itzualdiarekin. Gertatutakoa sinetzi ahal izateko begiak igurtzi edo besteren bati atximurka egiteko eskatu beharko zeniokelarik. Edo kamera eskutua bilatzen hasiko zinatekelarik. Emozio bakoitzak karga emozional bat eragiten du. Emozioak garaiz kudeatzen ez baldin baditugu. Alaitasuna, euforia edo poz handian bihurtuko da. Tristura, beheraldian edo depresioan. Haserrea, ira edo suminan. Beldurra, ikaran, naska, intolerantzia edo jasanezintasunean, eta ustekabea itsualdian. Goazen apur bat praktikatzera. Ikus dezagun Dona Latearen esena hau. Bideoaren hasieran nola sentitzen dela uste duzu? Zelako sentimenduak dituela uste duzu? Bideoaren amaieran nola sentitzen dela uste duzu?
Jolas dezagun. Emozioen memori jolasa sortu. Emozio, sentimendu edo karga emozional desberdinak marraztu ditzakezu, edo argazkiak atera aldituzu hoiek antzestuz. Haien bikoteetan izenak jarri eta voila, jolasteko prest! Zer ikasi dugu? Emozioak eta sentimenduak ez dira gauza berdina. Sentimenduak emozioen ondorio dira, gainera, luzeagoak izaten dira. Emozioak denboran zehar mantentzen badira, karga emozionalean bihurtzen dira. Horregatik, komeni da emozioak garaiz kudeatzea.